Liburu honen gaia izutzekoa da. Horrela definitu zuen Gabriel Arestik Jon Miranderen Haur besoetakoa izeneko liburua. Hala ere, ikaragarritasunean mamitutako edertasun inposiblea kontatzen zuela ere baieztatu zuen. Polemika beraz mai gainean dago eta baita aditu askoren ahotan ere. Izan ere, beste behin ere eta 3. urtez, Bilbo Zaharra Euskaltegiak forum jardunaldiak antolatu ditu. Horrela, ekainaren 27an Jon Miranderen liburuaren irakurketa izango da Arriagantzokian, baina aldez aurretik, 3 egunetan zehar, zenbait adituk azken honen inguruko iritzia emango dute. Gu hasi ginen orain dela 3 urte gerorekin, Axularren gerorekin, eta Axularren gero liburu ikaragarri izateaz gain Elizako liburu bat da. 2. liburua handik salto bat eginez, 150 urteko salto bat eginez Mogelen Peru Abarka izan zen, eta Mogelen Peru Abarka ez da Elizako liburua, baina Mogel bera apaiza zen. Gauza interesgarri asko ditu, besteak beste lehenengo nobelatzat hartu litekeen liburua da. Eta, bi liburu horiek, Elizakin lotura handia eduki dute, euskal klasiko gehienek eduki duten bezala. Eta 3. honekin baita ere bilatu dugu 110 urteko salto bat egitea, hau da, gerotik Peru Abarkara dagoen salto berbera dago Peru Abarkatik Haur besoetakora. Eta da guztiz kontrakoa, da liburu bat, erabat laikoa, kalekoa, profanoa, eta oso gai bereziak ikutzen dituena. Eta bilatu dugu hain zuzen ere kontraste hori, esan dudanagatik, neurri handi batean euskal klasikoak Elizari oso lotuak daudelako. Aurten, jardunaldietan Katiz Agirre, Josune Muñoz eta Laura Mintegi izango dira, emakumeen eta feminismoaren ikuspegia plazaratzeko, eta Txomin Peien, Pablo Jose Aristorena eta Bernardo Atxaga ere. Cervantesen Don Kijoterekin parekatu du Pedro Alberdik Axularren gero eta ildo horretatik, Madrilgo Arte Ederretan Don Kijoteren irakurketa egiten duten antzera, hemen ere erreferentziasko liburuak ditugunez, gurean ere halako jardunaldiak martxan jartzea ideia ona dela baieztatu du. Idea hori aintzat hartuta, gu pentsatu gendun, horrelako zerbait guk egitea ere oso ondo egongo litzatea, batez ere kontuan hartuta guk badaukagula liburu emblematiko bat. Eta gainera Cervantesen garaikoa, eta hain zuzen ere Axularren gero, ezta. Orduan, paralelismo hori oso argi uste dut nik jente askok ikusi duela eta ikusten duela oraindik ere, ezta. Paralelismo hori Cervantesen Kijote, naiz eta danok jakin obra oso diferenteak direla, ez? Gure gero Elizako liburu bat da. Eta Cervantesena berriz, novela bat. Baina dana dela paralelismo hori ikusten zen, eta orduan guk planteatu gendun hau. Hitz egin dezagun orain pixka bat jardunaldi hauetako ardatza izango den novela honen inguruan, gai polemikoa, zalantzarik gabe, Jon Mirandek landu duena bere obra honetan. Zure ustez, obra honek markatu zuen nolabaiteko aldaketa euskal literaturan? Nire ustez bai, baina hor ni baino adituagoak badaude, ez? Euskal literaturako manualetan eta beti agertzen da apurtzaile bezala Txillardegiren leturia, ez? Leturiaren egunkari eskutua. Haur besoetakoa Mirandek idatzi zuen 1949. Eta 1949 eman zuen publikatzera, eta ezin izan zen publikatu
arazo moralengatik eta garai hartako gizartearen funtzionamentuagatik. Dudari gabe, publikatu zanean, eskandaloa sortu zen eta sortu zuen liburuak. Polemika handia eta iritzi kontrajarri asko daude Jon Miranderen lan honen inguruan. Hala ere, Pedroren ustez eleberriaren ardatza ez dira inolaz ere sexu harremanak, baizik eta protagonistak bere familia eta inguruarekin duen etengabeko gatazka. Hau da, bere burua defendatzeagatik gainditu behar dituen traba guztiak. Bronka gogo hori eta familiako senide guztiekin eta daukan hori askoz gehiago da, nire uste, dudarik gabe, zera neskatilakin daukan sexu kontuak baino. Eta sexu kontu horiek, arestik esaten dudan bezala, dira zera mirentxuren zerak baino askoz oraindik garbiagoak, ez? Aipatu duzu, novela idatzi zuen momentuan, Elizak zuen paper garrantzitsua zela eta irizpide moralak nagusi zirenez, oso zaila izan zela eleberria aurrera eramatea eta jendeak onartzea. Gaur egun, aurri iritzi horiek gainditu ditugu edo oraindik ere zaila egiten zaigu halako eleberri baten aurrean jartzea, irakurtzea eta gozatzea. Hori ez dut, ni baino adituagoak esan dute, esate baterako Jose Mari Iturraldek ere idatzi zuen hor Pamielaren hitzaurrean, oso artikulo interesgarria, eta esaten du gaur egun antzeko problemak eta antzeko eskandaluak provokatzen duela liburu honek, ez? Alderdi horretatik esaten dut, batetik gai nagusia esate baterako pedofiliarena eta azkenengo urtietan, eduki du egundoko garapena, hori bai. Baina nik orain arte planteatu izan dudana, hau da, gizon honek daukan konfliktoa gizartearekin, hori lehen eta orain nik uste modu berberean planteatzen dela. Eta Mirandek asmatu zuan, aurkitu zuan edo ikusi zuan amorio horietan edo estena horietan profanatzeko eta provokatzeko modu hori, ez? Eta konflikto hori gaur egun ere, nik uste, igual irakurtzen dela. Jardunaldiak ekainaren 3, 10 eta 15 izango dira, Euskaltzaindiak Bilbon duen egoitzan, hau da, plaza barrian duen egoitzan, arratsaldeko 7:00 aurrera.